Gure alaba nerabeak gutxi ateratzen dira lagunekin. Askotan giroa ez zailako gustatzen. Kezka handia dugu gai horrekin. Garai horretan lagunekin egoteak garrantzi handia duela kontuan hartuta, zer egin dezakegu? Lagunen arloa gai konplexua da nerabezaroan. Alde batetik, gure kaleetan nerabentzat aurkitzen dugun aisialdi mota ez da osasuntsuena. Eta geroz eta familia gehiagori entzuten diot aurkitzen duten aisialdiak ez ditula euren seme-alabak asetzen. Alkohola dela, pantaien gehiegizko erabilera dela, kalean modu sedentarioan egotea ezer egin gabe. Gazte batzuk ez dira eroso sentitzen ari eta lagun artean egon beharrean etxean eta familiarekin geratzeko hautua egiten ari dira. Etxean jarrera ezberdinak har ditzakegu. Deserosotasun hori indar dezakegu, baina bestelako bi jarrera ere izan ditzakegu. Lehena lagun arte horrek proposatzen duena probatzea animatzea izango litzateke. Agian denbora tarte laburragoa pasaz, 2 ordu beharrean ordu betez geldituta adibidez. Bigarrena, haien gertuko lagunekin egoera kudeatzen laguntzea izango litzateke. 2 edo 3 lagunekin horri buruz hitz eginez eta agian tarteko plan alternatibo batzuk antolatzeko proposatuz. Jakin badakigu une horretan lagunekin egoteak asko ase ditzakeela, hor bilatzen baitituzte pareko harremanak. Eta nire ustez garrantzitsua da guraso gisa hori sustatzea eta beharrezkoa balitz horretan laguntzea. Egia da ordea batzutan lagun artea ez dela egokiena izaten, eta haien arteko tratua ona ez baldin bada, gazte batzuek ere atzera egiten dute etxerako bidea hartuz. Lidergo ez osasuntsuak, haien arteko komunikatzeko moduak, rol oso itxiak, horiek guztia gure seme-alaben kuadrilletan nolakoak diren ikusi beharko genuke, zailtasunik baote dagon jakiteko. Gure seme-alabari gertatzen zaiona entzun beharko genuke, dituen gatazkak kudeatzen laguntzeko edota beharrezkoa balitz beste lagun arte batzuk bilatzeko. Gaua ere aipatzen duzue. Gauez ateratzeak hainbat gauzaren artean alkoholaren eta drogaren kudeaketa dakar. Zuen alaben kasuan gai horri buruz duten jarrera zein den jakitea ere garrantzitsua izango litzateke. Orotariko kasuak egon daitezke. Besteekin egoteko edaten dutenak, edatea gustoko dutenak, edan nahi ez dutenak, baina gauez edan gabe egoteak saia suertatzen zaienak ere. Batzuetan edaten ez dutelako azalpenak eman behar dituzte, edo ez dute edaten eta gainerakoen mozkorraldiak zaintzea egokitzen zaie. Eta zenbait kasutan lagun guztiak mozkortuta egoteak eta haiek mozkortu gabe egotea zoinegona sortzen aldie. Hori ere hausnarketarako gai potoloa da. Dena den eta horri guztiari buruz hausnartuta ere ezinezkoa da adin horietan esku hartze handirik egin. Hausnarketarako espazioak zabal ditzakegu haiekin batera, ez da baita egokia lagunengana joatera behartzea. Hori plazerrez egin beharko luketen zerbait baita.